Itzekin, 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 itzekin. Goenkaleko Maria Luisaren antza? Aizu, ez pentsa, potxo landareak airea garbitzen du. Euskarak bezalaxe. Baldakizue, Donibane Garazin aekak zer eskatu duen, Euskara, doakoa eta unibertsala, ez da ez erronka makala. Egon hasariak, nuna bezditzen belharen kasune. Atzanagü, goizal jeder batez, gora bürüz. Bagoatza plazerez, gure ardixalduk, haitzin hotxamanez, udakoz denek, Maskaradak, bai, politak dira ezta. Pastorala, baita ere, esanguratsua. Baina hori baina askoz ere gehiago da, zuberoa, Mauleko zinka ostatu ezagutzen alduzue? Bekusi Amaika telebista, zeren zaizadete? Korrikaren 5. egunean gaude une honetan, Nafarroatik Ipar Euskal Herrirantz salto egin du korrikak eta Nafarroa bera zapaldu du lehendabizi. Donibane Garazin izan gara hain justu eta une honetan Siberuan aurkitzen gara. Hemen atzean dator korrika eta Maule hirian sartuko da une honetan. Une batetik bestera. Oraintxe bertan jendetza ikusten dugu, kale osoa hartu dute korrikalariek eta denek euskarari eusten diote Siberuan ere, naiz eta batzuetan zailtasun handiagoak izan, hemen tinko eusten diote euskarari. Jendetza dator atzetik aurrean argiak, musika, korrikalariak tinko eusten diote eta hainbat pankarta ikusi ditzakegu. Segituan Maule erdiguna sartuko dira, sartzear dira eta aurrak, helduak, batez ere gazteak eta hori ere garrantzitsua, belaunaldi berriek ere euskarari eusten baitiote eta euskarak etorkizunan ere indarra izango duela ziurtatzen baitu, ezta? Hementxe ikusten ditugu, hemen ere euskararen alde tipitapa korrikalariak aurrerantz eta lekukoa beste behin gazteek hartu dute. Hementxe doaz gehienak aurra, gazteak eta Siberuan ere euskararen alde egiten dute. Esan bezala jendetza bildu da hemen eta gaurkoan Ipar Euskal Herrian amaituko du egunak. Hemen Maulen Siberuko hiriburuan aurkitzen gara eta zinka ostatuan gaude, Jon eta Petxerekin. Egun gauan. Bueno, gogotxu, Mauletik pasatzear da korrika, gogotxu? Bai, prefosta beti izan da pertsonalki besta eder bat enentzat, Euskararen alde. Eta Sibeun pasatzen dela, itxoiten ari girela, pozik. Eta Maulen ere euskarari eusten diozu, ez da? Prefosta, importanta da eta itzordu bat da, eta esatzen dugu hori zatia, eta memento goxo baten egaitea. Eta hemen zinka ostatuan gaude, konta iguzu, zer da zinka ostatua? Elkarte bat, iramaiten du eben da... Diena bizi, 20 urte badu elkarteak, behaz... Hori izan da elkarte banun musika, euskara, elkarte bizia, mugimendua, hola sortu zen eta belanaldiek segida hartu dute. Eta hori egoiten da, kontzertu leku bat, gazte bilketa leku bat, euskara inguruko leku bat Maulen, ez baitira hainitz Maulen. Eta orduan korrikarekin ere bat egiten du, bez, zinka ostatuak? Prefesta, zentzu osua badu guretako parte hartzia eta prefosta parte hartzen dugu. Horain bagoaz presoen kilometroa egitea eta gero zinka, bestik. Eta zenbat kilometro aurre ikusten dituzu egingo dituzuela?
Ez dakit, bazen maskada atzo maulen, orduan nire ustez gutxi. Lehen egiten ginitean, hoai, hemen izanki ere, ostatu bagnean, ideki behar jendeari, aitzinekoa egin dugu. Eta ikusiko, musikak beti alaitzen du eta motibatzen kilometro gehiago egiteko. Mi esker gozatu eta eutxi euskarari. Gora korrika, txipi-txapa! Euskal Herrian! Euskaraz! Ta aitzinetik plazerdegi ebiltia, Euskara bezan ioskorra da, nekez da atzamaitia, ikasi ondun aldiz plazerra, aizurekin jardutia. Bihurtzekotan astegin oro, Euskaraikin igantia. Bihurtzekotan astegin oro, Euskaraikin igantia. Bai, Ultzamako basozainekin, jendetza gerturatzen ari dela, Ez goaz ontxo bila, lasai, ez goaz ontxo bila, Euskararen alde. Zuek ere kilometroa lekuko hartuko duzuela. Gero arte ba, aio, aio. Basozainak ere! Eta basozainak euskararen alde egotetik euskaraz egintera beraz, basozainak ere euskaraz! Egunon, giroa laitzen zaudete, korrika heltzear dago, gogoekin. Oso gogoakin, eta olako guraldiakin, eta alako biztakin, elurre hor saioan eta mendi horietan gureak dire hoiek ere, eta hobeki ezin. Gainera entzun da dau, hemen zonalde honetan antzina euskara egiten zela, baina berrirore euskara egiten da, euskara indartzen zaudete, orduan jende askok parte hartuko du korrikan, ezta? Asko eta asko, ikusten da, nola diezten bila, eta bai zoragarria da. Gero eta gehiago iten dugu euskaraz. Gainera zuek txalapartariak zarete, giro alaitzen beharrezkoa da hori ere bai, ezta? Baitare. Bai, eta irrintzi bat botatzea? Botatzen duzu ere? Bai. Eskerrik asko, ez dakit parte hartuko duzun korrikan edo giro alaitzen egongo zaren? Pues momentuz giro alaitzen. Bueno, disfrutatu eta disfrutu korrika. Eskerrik asko. Ultzaman gaude, baina Basaburuko herritar batekin topo ere egin dugu, kaixo Josu? Kaixo, zu nola duzu izena? Aiara. Kaixo Aiara. Korrika heltzear dago gogoekin. Bai, jakina. Nik jarraitu du telebistan, web zuzenean, eta hipnotizatu naiz begiratzen korrika eta inkitu gigarria da. Gainera, azaldu diguzu kilometro honetan, 1226 kilometroan Ultzamako ikastolako gazteek hartuko dutela kilometroa. Kilometroa dira, bat hartu dituzte ikasleek eta beste batzuk gurasoek. Ikasleak eta irakasleak eta beste bat urrengoa gurasoak. Eta orduan, ikasleek zein gurasoek ere euskaraz aritzen dira, ezta? Jakina, nola bestela. Bultzatu behar dugu euskara, gure hizkuntza. Orduan, hemen Ultzamaranean, Ultzama herrian, euskaraz egiten da ere bai, ezta? Bai, hemen gutxiago, baina egiten dugu, Basaburuan batez ere, oso herri euskalduna da, oso baiara euskalduna. Eta orduan, ez dakit kilometro bat egingo duzun, bat baino gehiago, sasoitzu zauden. Bai, batzuk bestiak baino gehiago. Nik utzi dut kotxean eta gero atzean joanen naiz, ondarrak hartzen eta. Oso ondo, eskerrik asko Josu eta disfrutatu. Venga, zuei ere, agur. Nafarroara bueltatu da korrika, Ultzama baiaran gaude. Gaixo, egunon, lekukoa hartuko duzu gainera, gogoekin? Bai, gogo asko, bai, heldu den. Baina bi herrien artean hartu duzue kilometroa, ez da? Nolatan hori? Bi herri ondondoa gaude eta,
konpartitzeko, ondo. Korrika egiteko bi herriak. Gainera entzun ditugu umeak, gazteak eta helduak ere euskaraz egiten. Orduan esan daiteke hemen Ultzama Baiaran ere euskaraz egiten dela. Nahi beste igual ez, baina gero eta ari da rekuperatzen pixko bat. Horregatik gainera korrika agian garrantzitsua da hemen ere ezta? Euskarari bultzada hori emoteko. Urtero pasatzen da eta gero eta jende gehiago hurbiltzen da, eta nik uste dut garrantzitsua dela urtero pasatzea. Eta azken galdera, korrika heltzea dago, entzuten dugu momentu honetan, zenbat kilometro egingo dituzue? Printzipioz herriko kilometroa eta gero agian bizikleta hartu dugu. Oso, ondo, bizikletarekin eta? Bai. Ni ere herriko kilometro eta gero ikusiko dugu, oso nekatuago deno ez, eta ikusiko dugu, martxan. Bale, eskerrik asko eta disfrutatu. Bale, bai, eskerrik asko. Nintxe lekuko aldaketa. Bertako igogailuak, ezta? Zebek zaete? Segatik bertako igogailuak? Segatik Iker Bizente? Segatik izen hori? Bertako igogailuak. Ondo, izen superbolita. Oso guapo. Hau pasuek. Lasai, batu zaete hain, lasai. Batzutan ez da igogailurik behar, batzutan tipi-tapa, tipi-tapa! Apaitea, gola lekuko hori. Kontuz kotxekin bai, sartu, atoz eta kotxeak. Txapeldun handi bat daukagu hemen, Euskararen txapeldunare bai. Otxagabiatik, zorionak! Korrika! Gaude, Euskararen alde! Hemen, gaude, Euskararen alde! Bai, Aralarko santutegiarekin, mesedez. Bai, korrika inguru horitatik pasatzekoa da, Lekunberri, Mugiro, Aldatz, Madotz... Bai, zenolako uraldia dezue? Hobetzera. Udaberri aroa, baina zainotz. Ederki, eskerrik asko, gerarte. Jarraitu horrela! Laugarren egunez 22. korrika Nafarroan sartu da, Ipar Euskal Herritik Nafarroarantz sartu da eta bertan izan da Baztan, Baiaran eta Ultzamatik abiatuta Lekunberrirantz etorriko da laizter. Atzerapenekin dabiltza, nahiko berandu dabil, baina berriro ere berreskuratuko du bere ordua eta korrikalariak atzeti dabiltza. Izan ere, gaurko egunean aldapatsuak izan dira bide gehienak eta bertan korrikalariek polikixago joan behar izan dute, elurra ere ikusi dugu bazterretan oraindik, baina eguraldi onarekin korrikalariek aurrera egin dute eta Lekunberrirantz etorriko da laster batean. Ondoren Lizarrarantz joango da eta biharko egunean Araban sartuko da beste behin.
Kaixo, hemen gaude Usurbilen zuzenean. Korrika iristear da. Usurrio Gazte Asamblea Aztarrikak gazte kilometro erosi du. Kale sartikan Santuenera bidean. Eta Usurrio Gazteak prest ageri dira euskararen alde korrika egiteko. Ea zer dioten? Zer da zuentzat korrika? Joder, en plan, Jon Maia kantua gara. Euskal Herrian korrika. Netzat euskera morroka. Baten indarra. Nortasuna. Komprometua. Kaixo pareja, zer da zuentzat korrika? Bueno, erritmoitasuna eta indarra. Hoi da. Apa, atiak, erdi izatetik estiratzen, baldak algaldera bat itia. Zer da zuentzat korrika? Netzako batasuna. Netzako etorkizuna. Importantena, nazio kultsua. Prestat zaudete korrikako? Euskaraz mintzatzean egozein beti daupres korrikako. Baina oski, behin hasita gehatzeko arazuak. Ilusioa nabari korrika. Prestat zaudete korrikako? Gu beti prest euskaren aldituko. Usurbilen ere, euskararen alde! Euskararen alde! Badator korrika! Pauso, euskarakari. Pauso, gelditu ari. Pauso, maitatu ari. Pauso. Lekuko aldaketa? Usurbilen ere, euskararen alde, Usurbilen ere. Biderdi egin du honezkero korrikak eta Maule Donibane Garazi Iruña aurretik Gasteizera igarota. Bilbo handia du aurrean eta helmuga berriz Donostian, baina oraindik ere kilometro dezente ditugu aurretik. Gogora ekarriko dizuegu, korrika 22.amaika.eus webunean sartu eta nahi eran dituzuela kilometro guztiak ikusgai. Ederrak eta ikusgarriak direnak oso eta bien bitartean badakizue. Korrika kantuz kantu serie berezia eskaintzen dizuegu lagunotan, webunean ikusgai duzue, baina baita telebistaz ere. Eta gaur, noren txanda izango ote da? Opa Xavier, eixo! Menari gara korrika kantuak errepasatzen eta bideo horretan Eganek egin zuen bere garaian, 80. hamarkadan korrika kantua, Eganen kantu zerrendan kantu importante bat eta historiarako geratu den kantu bat, ez? Bai, nahi gabe, intentzio, irauteko intentzio baina hartu ginean kanta poli bat Robert Palmerrena, gaina tirolesa zaukan, da, karo, ni tirolesakin zaiten txanda, kanto egokiak, eta tirolesakin gertatzoan, dena hor zatoztela, kilometroak ibilaldia, eta ara, euskaraz, Nafarro oinez herri urratxak batekinik takorrika, danak osartzen nintxean, letrari oso, kantua oso ondo aukeratuko izenan. Ika ipatu dituk ez, bere garaian, kilometroak, Nafarroinez, Euskara, herri urrats, bateginik, horrelako ekimenak oso importanteak ziren Euskara bultzatzeko eta suspertzeko, eta korrika bezalako ekimen bat ere, herriz herri egintenako bide hori, ere importantea ez, kantu bat merezi zuen ere ez? Karo, urtean zehar gauzarko dituan, baina danak, herritik aterata. Ordu arte gatxaudean, dena goiti bera hau inberda, da goitik agintzen zuten eta guinean arkume pesela denak. Baina, herria zizan konturatzen, herritik sortu berdala asuntua. Eta, bibentzio da, goiti bera edo baitik gora. Zego beti gora inberdala. Kantak aipatzen du, horregatik herriko ekintzak ez, herriz herri egiten diren gauzak importantea zirela, eta aipatu behar da ere, garai horretan, euskal musikak ere, 80. hamarkada horretan suspertze handi bat izan zuela, eta bide horretan ere euskararekin bat egindako bide bat badagola, ez? Bueno, gu hasi ginen ja, intentzio horrekin hasi ginen, Azpeitir etortezian Manezer eta Alcatraz eta da, Madridik etortezian konjuntuak eta
hemen euskera zinberratzeok. Hain esaten iruitamarrian, Iruitamarrian hori dikanatxo dan, empainales esaten, empainales. Eta, gara hartan zaudan, ez doka mairu, eta, bueno, egituan, itzulpen batzu zehatikan, bitezetik eta holaxea zinitxan, euskara bultatzeko. Herri bakoitzan urratsak eman behar dira, ez? Herri batzutan erresago izango da besteetan baino kantuak esaten du ere, ez? Alperri dela ikastoletan erakustea, gero kalean egiten ez bada, ez? Esaldi hori ere oso importantea da kantuan. Nik erdeaz ikasi nian, jasutietan da nauk eta eskuntza guztia erdeaz nian. Eta kostait ezitek, konversazio sakon bat, euskara zitzak faltazizteak. Eta erdeaz saltatziet. Hori neu aitortzen diat eta damu ez daukat. Baina ETB ikustek eta horra saltzen jende normala, bi batzueken adibidez, nola itzeiteun euskeraz jendiak, ni arrituta galtzen hau. Ni hola itzengoan unik, itzen baino kantau. Kantuaren beste parte importante bat, justu letra ez daukan zati bat da, ez? Ire agotxa horra gatzen, tirol esana egiten. Bai, noldik dira. Ota. Robert Palmerreko son ditezean, eta hori, izan gaitu, dana harrapau. Geu sortu, ez, baino, beste harrapau. Harrapau eta zabaldu, ez? Jendeak saiatzea hori, estribi hori kantatzen, baina hau txalko behar da hortako. Teknika dek. Esango nuke kantu batzuk, ekimen berezietako kantu batzuk, desagertzen direla ekimena amaitzen denean. Herri urratxeko kanta urtero bat dago, baina hurrengo urtako ez da entzuten, beste berri bat dagoelako eta hori, baina badira kantu batzuk irauten dutela denboran, eta esango nuke Eganen korrika kantua oraindik ere entzuten denen dantzaldietan eta txotnetan, eta hori jendeak gogoz kantatzen duela, ez? Kanta horregia aurretikan lanain dezaukan, Robert Palmerrek kantatzen zian da, berek lanain zian, eta orduan gu hori aprotxatuz, erdilanak eta gure erdilanak, zehozegatik kanta politiak irauten die, direlako ondoindakoak. Eta bide hortan aipatu ditake Eganen musika bidea euskarari lotuta egondala ezinbestean, atzerriko kantu ezagunen moldaketak ekarri euskarara, eta gureak barien bezala guk ere barneratu, ez? Hizkuntzak ere egiten duelako hori, ez? Kanpotik etorritako zerbait gurea sentitzea. Guk egiten duen hauan, aurretik indako lana, adibidez, kantante honak eta kanto politiak indako lana aprotxatuz gurea esarri. Eta orduan, lan erdia indaugak, azteako. Bakoitzak sortu erdunean, hor lan asko zeok. Gaurko egun hauetan, edabideak, ointzeok, eoz zein ezaukak, iristea eoz zein tokita. Eta egun nahi bak bentsat. Leheno, zertzauen, irratia. Nire baratzen da, guazi genien, Iruitamarrian, bitoka esko dengoituan azpeti osoan, bitoka disko. Osa, jendian ez jakintasun hauan, armena, irratian entzutezun hau bagarrik. Asko esatzen ziren, guk kuinin kanta kantatzen zian da, jo kuinin entzuten zian da, hau eganena, jendien ez jakintasunak, almenatzeok, eozer inor, eozin tokiteari izteko. Kantura hueltatu, aipatu behar da, kantuan ere aipatzen da momentu batean, arrokeriak eta alderdikeriak alde batera utzita, ez? Garai hortan ere, euskara hor zegoen suspertze horretan, eta interesak ere baziren, alderdien aldetik ere, ez? Bai. Gau, jotik oiniz, ez dik pentsero egiten ez, hori gertatu lizteken gu huintxan etu bera kantatzea eta etxikoan utzi kantori kantatzen. Osa, oindikan ez zagon onartuta, nun baiten, ez zagon onartuta, korrika bat. Oin bai. Baina gauzak game poliki jundituk. Poliki, behar baino polikillo. Xabi leheno aipatu dugu, 70 urteak betetaia da, baina hortengo korrikan ere metro batzuk egiteko prest. Zausti pasako, pentsatzen eta ingo eskiau. Horra gaina, nik 6 kilometro eskiatu oinez eta
igual korrika hiru bat, ingori txiki, Forma noa indik. Ba, eta... Bai fisikoki eta hautsan ere, ikusi dugunez. Berko mantendu da hotza, biztela jendia ahaztu itek. Eta jendia ez ahazteko egunero kantuan iberdi. Oso ondo Xabier, mi esker, gozatu dugu kantuarekin urtetan, zurekin ere gustora egon gara, eta korrikan ikusten gara. Aber ikusten gehan. Mi esker ba. Korrikagoaz iritsi arte gure herriko helmugara, ta horretarako lehen urratsa indartu behar euskara. Oleroi, oleroi, oleroi. Korrika goaz iritsi arte gure herriko helmugara, horretarako lehen urratsa indartu behar euskara. Alperrik handa ikastoletan hizkuntza bat ikastea, gero kalean geure artean inoiz egiten ez bada. Horregaitik herriko ekintzak noizean behin esnatzeko, hain beharrezkoak baitira, nahiz izan batzu aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz, gure herriko bide guztiak, nahiz korrika, nahiz geldixo. Kilometroak ibilaldia eta araba euskaraz, Nafarroa hoinez herri urratsak bat eginitak korrikak. Ekintza hauek eta euskara alderdi denen gainetik, protagonismo harrokeria alde batera utzirik. Horregaitik herriko ekintzak noizean behin esnatzeko, hain beharrezkoak baitira, nahiz izan batzu aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz, gure herriko bide guztiak, nahiz korrika, nahiz gelditxo. Korrika! Korrika, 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 korrika. Eskerrik asko.